Ugazgaindiko errutbi kanpaleku bat martxan da. Aka errutbi kanpalekua. Ipar eta hegoaldeko jokalariak biltzen dituen akademia bat. Cristian Amorena sarratarrak sustaturik 2026ko ekainaren 28tik uztailaren 3 Getxon eginen da. Arratsaldeon ikusentzule okeipaturiko gaiaz gain Aurtiko zaharretxeko azken berriak jasoko ditugu eta horretaz gain aberri egunaren edizio berri bat aurkeztuko digu Asier Arbelaitz lankideak. Ongi etorri iparraldearen orenera. Osasun agentziak Aurtiko zaharretxea oestea deliberatu ondoan, zuzendaritzak salaketa emanen du agiriak faltsutzeagatik, iduriz galdetuak izan zitzaizkien agiriak aurkeztu zituzten, horiek ez dituztela kontuan hartu deitoratzen du hemengo zuzendaritzak. Desadostasunak tirabirak daude ARS eskualdeko osasun agentzia eta egoitza hau kudeatzen duen taldearen artean. Aurtiko egoitza hau kudeatzeko administralari bat izendatu dute, joan den astean egun bat pasa zuen jadanik hemen, aste honetan itzuliko da berriz ere, bere helburu nagusia da, aterabideak aurkitzea egoiliarentzat, langileentzat ere bai. Kezka biziki handia baita pentsa 30 bat egoiliar, 40 bat langile eta beren familiak ezin egona begibistakoa da familien artean kexarik ez baita izan, hilabetean 3.500 euroko prezioarekin Aurtiko egoitza hau Ipar Euskal Herriko karioenetakoa da. Aka Rugby Camp izeneko errugbiaren udalekuak martxan jarri dira aurten lehendabizikoz mugaz gaindiko proiektuak Cristian Amorena biarritzeko formakuntza zentroko arduradunak sustatuta. Helburua da elkarren hageman bat sortzea, hegoaldeko eta iparraldeko jokolarien artean, gero gure hizkuntza erabiltzea, eta gero elkarren atxikimendua atxikitzea eta hortikan hagemanak sortzea gerorako ere. Ipar eta hegoaldeko jokalariak biltzen dituen udalekua goi mailako errugbi entrenamenduekin. Piskat teknikoki eta errendimenduen jokolarien errendimendua piskat igotzeko olako zehozer antolatzea. Klubetan ez daukagu nahiko denbora urtean zehar, errendimendu eta teknikak eta ondo lantzeko. 2026ko ekainaren 28tik uztailaren 3 eginen dira udalekuak. Getxo Fadura rugbi zelaian eta ondoan dagoen aterpetxe batean egonaldia igandetik ostiralera. Goi mailako instalazioak, izango ditugu 3 zelai, gimnasio bat espazioz berdinekin, muskulazioko gelat, errekuperazioko gelat, krioterapia, presoterapiakin, eta hola. Teknika nahiko berriak erabiliko ditugu, telebistak zelaian bertan ikusteko eta bertan zuzentzeko eginkizun guziak, egingo dituzten gauz guziak, eta gero dronak eta erabiliko ditugu ere mugimenduak, zirkulazioak eta gauzak ikusteko. Benetan nahi duguna da, ondo zentratu gazten garapenean eta teknikoki askotan jokatzen dakite, baina teknikoki ez dugu nahiko denbora pasatzen gauzak ondo lantzeko. Euskal Herriko errugbi balioen eta trebetasunen inguruan entrenatzaile eta jokalari profesionalek zuzenduta. Stafian dauzkagu iparraldekoak, izan entrenadore profesionalak, dauzkagu hegoaldeko entrenadoreak ere, eta gero daukagun piskat berezitasuna, eta hor hautatu ditut iparraldeko eta hegoaldeko jokolariak. Dauzkagu top 14ko jokolariak, izan John Zabala, Pauen Aidena, Pro D2koa dauzkagu Ekaini Matz, Kerman, Iban Iriardurruti itxasukoa, Julen Etxebeste Sarakoa bainan Donibanen aitzen dena. Hoiek kontatzeko hien esperientzia gaztei, baina baita elkarrekin konpartitzeko zelaia eta elkarrekin aberasteko eta gauzak zuzentzeko eta onditzeko. Errugbiaz gain aisialdirako tenorea ere izanen duten eskamutilek. 3 kategoriatan banatuta adinaren arabera orotara 100 jokalari inguru hartzea espero dute.
Aterpetxean izena emateko otsaila erditxoa itzin egin behar da eta dagoeneko dena martxan dute Euskal Herriko ipar zeinegoko jokalarien lehen errugbi udalekuak antolatzeko. Aberri eguna Baionan ospatuko du Ipar Euskal Herriko ezkerreko mugimendu abertzaleak datorren apirilaren 5ean. Aurten ere modu bateratuan egingo dute Euskal Herria etorkizuna itxaropen lelopean. Eta mugimendutik Euskal Herriaren alde egiteko deia luzatu diete herritarrei eskuin muturraren gorakadaren aurrean eta munduko herrien burujabetza kolokan dagoen honetan. Goizean manifestazio eginen dute Lapurdiko hiriburuan barna, eguerdian herri bazkaria eta amaitzeko kontzertuak izanen dira. Julie Gold kantariak bere lehen diskoa atera zuen duela hilabete batzuk eta senperen aurkeztu zuen Eklore izeneko lana. 12 kantuz osatuta 6 frantsesez eta 6 euskaraz. Popa eta roka uztartzen ditu musikari uztariztarrak. Laster Donibane Loitzunen ikusiko dugu berriz, tanka aretoan, bitartean bere ahots ederrarekin utziko zaituztegu ikusentzuleok. Bihar arte.